Guadalupeko amaren eguna ari dira ospatzen gaur Hondarribian, eta aurten ere azkeneko 15 urtetan bezala, bi alardek desfilatu dute. Emakumeak kantinera giza bakarrik onartzen dituen alarde tradizionala eta Jaizkibel konpainiaren alarde mistoa. Aurten gainera, konpainia parekideko kideak ezin izan dute betiko ibilbidea egin. Herrizengo sailak segurtasun arazoak argudiatuta, beste ibilbide batetik joanarazi baititu. Emakundek argudio horiek onartu egin ditu. Aurre ikusitakoa baino lehenago abiatu da Jaizkibel konpainia arma plazaruntz. Ertzaintza alboan izan du une oro, eta bidean alarde mistoa errespetatzen ez dutenen argudioa jaso du. Plastiko beltzez eta betiko alardea aldarrikatzen zuten pankarten artean desfilatu behar izan dute parte hartzaileek. Betiko alardea oihu artean, oso entzun da baita, emakumeak alardean aldarria ere, eta babesa ematera joan direnen zano saparradak. Eusko Jaurlaritzak aurten konpainia mistoari ezarri dizkion ibilbide eta ordutegi aldaketei euren desadostasuna adierazteko, alarde mistoan parte hartu duten 300 lagunek ezerialdia egin dute kale nagusian. Ezerialdia amaitutakoan, Jaizkibelekoek alardearekin jarraitu dute. Baina ertzainek Arrezilanda kalea itzi diete ezarritako ibilbidea eginarazteko eta Alamedatik jarraitu dute alardearekin. Jaizkibel konpainia une gogorrak bizitzen ari dela aitortu du kapitainak. Dakizuten ez bezala, aurten gogorra izaten ari da Jaizkibel konpainiarentzat. Segurtasun argudioarekin gu orain arte egindako lan guztia oztopatu nahi dutelako. Barne saiatik erresoluzioa emandakoa ikusten dugu segurtasuna aitzakia besterik ez da izan gu konpainia alardearen ibilbidea ibili ez ahal izateko. Egin dugun eserialdia protesta modu bezala egin dugu alde batetik erresoluzioarengatik eta beste aldetik kale nagusian urtetik urtera pasatzen garenean jasan behar izaten dugun irainak, pankartak, oihukak, ikusten duzute, kristaneko errespetu falta, ez? Ikusten duzutenez, konpainia gero eta handiagoa da, gero ere sumatzen dugu, naiz eta batzuk ikusi nahi ez duten, herritatik babesa gehiago eta apoio gehiago urtero, aurpegi berriak ikusten ditugu, guri animatzen eta guri txalokatzen. Horrek ematen digu indarra jarraitzeko gure lanean, ez? Eta gure helburua da alardean parte hartzea, alarde publiko batean eta parekatu batean, ez? Herrizengo sailaren erabakia atzera pausu bat izan dela, adierazi dute aho batez, alarde parekideari babesa agertu dioten agintari, ordezkari politiko eta eragileek. Gaur etorri gara hona Hondarribira, jai alai, zoriontsu, parte hartzaile eta berdintasunezkoak opatzeko hondarribitar eta gipuzkoar guztioi. Gonbitea luzatu nahi diogu Hondarribiko udal gobernuari, 15 urtebete pasata gero arazo hau konponbidean jartzeko pausuak emateko, aurrera pausuak emateko. Eta deitoratu egin behar dugu, aurten 15 urtebete pasata gero, Herrizango sailak eman duen atzera pausua. Uste dugu aurrera pausuak emateko garaia dela auzia konpontzeko jaiak guztiok, neskak, mutilak, gizonak eta emakumeak berdin opa dizaten. Lehenik eta behin eman nahi dizkiet eskerrak urte guzti hauetan naiz eta olako giro izan Jaizkibel konpainiarekin ateratzen diren gizon emakumei. Uste dut konstantzia horrek erakusten duela borrokaren tinkotasuna eta benetan eskertzekoa da emakumeen eskubideen alde gauden guztion aldetik olako jarrera mantentzea urtietan. Bestetik salatu nahi dut bereziki aurten botere publikoetatik eman zaien auskoa alarde tradizionala deitzen den alarde baztertzaileari eta baztertzailearen jarraitzaileei kontuan edukita eman
duten argudioak, segurtasun argudioak ez duela inolako funtsik, azkenengo urteetan giroa baretzen ari zela, eta gainera ibilbidea bakarrik batzuei aldatu zaie eta ez guztiei. Eta eskatu behar da atzera egin beharrean aurrera egitea. Aurrera egiteko proposamen zehatzak badaude, besteak beste gogora ekarri nahi dut, eta guk gure egiten dugu, eta hala eskatuko dugu legebiltzarrean. Arartekoak esan zuela, lehengo urteko informean, beharrezkoa dela jai hau titularidade publikoko ondare bezala izendatzea, horrela ekidituko delako privatizatzea eta beraz privatizatuz diskriminatzea. Berrik markatzen duela erronka honen hasiera, orain dela 15 urte hasieran, goratzen naiz umetxo bat nintzala, nire taldeko kideak etortzen ginen nola ateratzea eta bira da nekagarria horrelako historia batean 15 urte gotea, mugimendu feminista honetan denbora pilo bat sartu du, lan pilo bat egin du, eta nik uste berdintasun lege bat, estatu mailan beste bat, ezinezkoa da horrela mantentzea.